Kaixo lagunak, aurreko igandean aritzaldeko lagunek eta beste mordoska bat bildu ginen Donostiako akuariuma bisitatzeko. Ez bazara inoiztuan, aprobetxatu aukeraren bat, ni izugarri ondo pasa nuen. Itsasoan, igeri egiteko aukera izan nuen. Itsasontzietan barrena sartu eta han sentitu egin nuen olatuak eta itsasoak zuen indarra. Kanpoan egiten zuen eguraldia ikusita, aiene, hau beldurra sartu zitzaitena. Hala ere, ausardiaz bete nintzen eta kantauri itsasotik hasi nintzen igeri. Hantxe, urgainean, ibiltzen zekien eskato bat aurkitu nuen. Ark esan zidanez, lami bat zen. Paseon jarraitu eta ez asmatu zein aurkitu. Aitona eta amona. Aintzinako beste animalien fosilak ere ezagutzen ibili nintzen. Baina horren beste ura ikusita bertan igeri egiteko gogoa sartu zitzaian. Eta bat, 2, 3 eta zast! Igerira! Handik denboratxo batera konturatu nintzen galdutanen bilela. Aurkitzen aldauzu. Ikusten alduzuen non nagoen. Pixka bat gehiago igeri egin. Eta... ega luze batekin topo egin nuen. Ark esan zidan, non zeuden nire aritzaldeko lagunak. Akizuten nun zeuden, nudibrankioen tailerrean zeuden.